urtenoko zehagiturari jarraitu, zingo duna, bakoitza berde zutxo batzuk irakurri, artizkari bat aurkeztu behar dutor, hemen da, komunikuna berrien eleak antzalin azkeneko alea, urtengoa. Tristi txiki baten pasaitzua kontatuko izuet, kasu honetan gautxi meletak sortzen duen ba, beldurraren inguruko pasaitzua bat. Motefobia. Hautsa, geldi egoten denak izan ohi du. Zenbait kulturatan heriotzaren seinale da. Hautsa eta goroldioa dira loa jazten dutenak. Liburuek ere hautsa hartu ohi dute. Haietan jasotakoa kartxutasunez gordetzeko zenbaiten ustetan. Baina liburuak ateak bezalakoak dira. Zenbat eta zaharrago, ilunago, orduan eta erakargarriago bilakatzen zaizkigu. Zer gordeko ote dute haustutako herrialde pipiak jotako ate horien atzean? Zeu ere josaitu jakin minak eta hurbiltu zara jada eskuan duzun herrialde horrialde honen sarraia zurola. Une batez boier izan zara. Ate horri honek gordetzen duen bilustasunaren jabe izan nahi duzu. Une horretan txe, jakin nahiak aize godala batek bezala astindu du logela, eta eskuarteko hautsartetik arro horra hor non agertu den gautxi meleta. Harrigarria da, zein ederrak iruditzen zaizkigun tximeletak, eta zein arrotz eta izugarri berriz sitxak. Bitan pentsatu gabe, salto bakarrean, ohean sartu eta maindirezko eskutupean eskutatu zara esku biegin burua babesten duzula. Han, hor, hemen, hurbil dabilkizu, bueltaka, tente, arro. Horra, dirudizu Foreman bera zairen, Mohamed Aliren dantzari nola aurre egingo. Han, hor, hemen jiraka dabilkizu ura hurbil, arro. Isildu da, geldi dago nonbait. Etzaude lasai ordea, orain zeu zaude biluzik beste inoren begien aurrean. Ez baitakizu non pausatu den, nondik zelatatzen zaituen. Aire beroa dator pertsian airekietatik, sargori dago. Izerritu zaizkizu eskuak, besoak, hankak, eta ara non konturatu zaren, hanketan duzula sitxari aurre egiteko modua, beldurrak ez dizu espartinak kentzeko betarik emaneta. Pertsiana irekiak, espartina esku izerdituan, aire beroa, termopilak. Maindirezko eskututik besoa emeki ateratzera zoazen une berean, han hor hemen da berriz ere. Bota duzu espartina zerbaitek ukitu zaituela sumatu edo duzunean. Maindirezko eskutupean zara berriz, kiribilduta rengoan, begiak itxita, itxu. Baina itxutasunak argia behar du. Eta ohartu zara gautxi meletak argirantz egiten duela beti, eta jabetu zure oheburuan beso baten luzeran gutxi gora bera duzula ihesbidea. Hala, emeki, armiarmaren tankeran, hormaren zimurretan barna abiatu da amarratza, eripunta horietan begiak dituela. Zazti begiz hormako bidea zaindu ondoren iritsi zara etengailura, eskuan duzu akabo. Sakatu eta paf! Izerdi patxetan esnatu zara, larri, arnaz estuka. Gelan, leio irekiak, pertsianak zabalik, maindire potortuak, eta hoean, beira zatitxoak non nahi. Eta hautsa, hautsa, gorodioarekin batera, loa jazten duena. Izertarako ez direlakoan, kuadernotik, borratu zenituen berbak. Entzun ditut abesti batean. Agian, bihar, barkatu, balitz, bai, han, itxasoa, libre, goazen, idatzi ametsok berriz, izan daitezen, itxasargi. Airean ez ni. Hemen eta inongoa. Denean bizi bainaiz, inonez bezala. Eta guztiak ugitzen hau, alabe garrez. Eta uretan, atxeren hartzen dut. Urrazaletan, bare,
aintziran, errekan, edo itsasoan. Han umiltzen da nire egon ezinean. Igual ez nagoelako barruetan hartzen urak. Ito ez nadin, ito ez tezadan. Baina ene, ikusezin, etereo, bete, libre, izanik ere, airea besterik naiz. Eta bakarrik, ezer ere ez. Bueno, nik ere kameli gartua gogoan, eta egia esan ba, bi olerki bereak irakurriko ditut, eta besteak lotura bat dute berarekin egin nahi izan dudanarekin, izan ere sortu ditut, ba, bueno, ba, olako lotura jakin bat, bata bestearekin egin ez. Beraz, esaten dut bezala, ba, itxaso kontra bat, bitz orbainak, ba, bihotz gazi batek. Dena ustu eta gero, barua topaliteke betetzeko. Itxaso kontra baten bilanen bilen, bale urdinarekin. Olatu egin esan anien laguntzeko araxe, bide guztiak eta gero, itxaso kontra bat, geratzeko. Orain badakit, itxasotik datorrenak lurra maite duela, itxaso kontra. Eta lurretik datorrenak, itxasoa duela mentz, itxaso kontra. Badakit orain, itxaso kontra bizi direla, lurrean diren itxaso guztiak eta itxaso kolurdenak. Badakit, itxaso kontran barrua topatzen da. Eta itxaso kontra bat, barrua. Idazten dut, erantzten dut bihotza, iesten uzten hitza, ezarian nahi gabe. Ez dut pentsatzen, ez dut iragazten gogoetarik, noran jotzen dut, urjauzialez, bote prontuan, emanaren emanez, ez eritxaron barik. Idazten dut ezer ez dakidala, ezer hori zer den jakin gaberik, utxunan, barro horrituta, erabat lasaiturik. Idazten dut erantziz, alako eta bestelako berbantziaz. Erreka biziz, biziak tamaidan guraiaz. Sendotasunaren argiak bidatuko bainindu. Idazten dut, eta lerro bako itza mundua da. Eta lerroile munduek amets bat lerratzen dute. Amets tantak, erortzearen poderioz eta inpeiduz doazenak, esan nahi anitzeko amets urudetan. Idazten dut, eta ametsa egia gotzen da, egiazkotasunaren ateak hautsiz. Itun berri bat biziarekin ostagartuz. Eta ala, biziari begira, bizian ikurrok irakurriz. Arriduraren arriduraz berriz, idazten darrait. Erantziz bihotza, iesten utziz, hitzok, ezaria. Nahi gabe. Bakar. Argia hau lerketik, hitzak orbanetan. Bata beste haren ondoan, gainean tartean, beste guztia bezalakoa zirudien. Baina bakana da jaso dudana neurera, horrizka boro bildua erditik estenka batua. Bete soka larruzkoaz paren untsa, estali zaundia eta lepotik pera.
Zintzilikatu Biho zondora Bigioz Ondo ondora Eta eguzki printzen orantzan Bihotza pilpira biziz Bide hartan antzaldatuko zait barrua, bizigarrituko gogoa justari. Ekibidearen arrastoa, nire taupadeek luzagotuko dute. Marrafinaren hildo isila, bihotzotxek taupatuz. Arrasto berriaren zantzua, nire bular erdian entzemanez. Bide bukaezin hartan, betetasunaren aparrak harrapatuko nau. Arrabotutako gogoak bide egingo. Erraien arroletan bere jarriba edatuko. Zoko iskinetan arriduraren lurrin ziren tarretuz. Antxe ingo dute bat enigan. Udaleenaren aziak, loreak, fruituak, adarberaren sustraia. Antxe dagiriko sentimentuen zuaitz bakuna. Maitasunaren ongarria zerikaturik. Eta zure oroitzapenaren kimua, azten doala jakinez? Hasierako atxekabe zena, atxegin urratx berri izango da niretzat. Tori, tori, igartuar karmele, elle hauen bioz, eta itzon jarduna, sentipen hon bioz hauena. Jaso, espiritu sentitu honen bakartasunean, itz aspertu gozoa. Milika dezagun beti zure poesiaren eztiorrazea eta gabea. Esne bidean, ezin esandako guztiak, izarrek bitzate idatzi zure izenean.